Elizabeth Saez de Ocariz, Getxoko Romo Eskolako irakaslea da. Seigarren mailako tutorea hain zuzen ere. Duela urte asko hasi zen lan egiten proiektuen bidez. Eskolako beste lankide batekin, Isabelekin. Bien artean dana prestatzen dute. Programazioa, materialak, ebaluazio tresnak, bueno, eta bar. Gaur, gelatik mundura hizkuntza bidaietan zehar izeneko esperientzia aurkeztuko digu Elizabete. Eta, bueno, nik esan nahi dut, izenburu xarmangarria, esperientzia sakon eta aberasgarri batentzat. Eli, zeurea da hitza. Na, mi esker. Bai, urte asko daramatzagu proiektuen bidez, Isabel eta biok, eta nik orain azalduko dizuet aurten eskutartean, oraindik eskutartean daukagun proiektu hau. Urte asko daramatzagu eta konbentzituta gaude proiektuak direla gure modua gutxienez, lan egiteko, eta arrazoi asko daude, gaur goizean entzun ditugu eta oraintxe bertan ere bai, baina hauek zuekin konpartitu nahi ditut, ezta? Guretzak proiektuek ikasketa prozesua errealitatera ekartzen du, eta horre guretzat arrazoi importante bat da. Ikasketa prozesua esanguratsua izaten da proiektuekin, eta beste arrazoi importante bat, proiektuek ikasketa prozesua sendotzen dute. Guretzat, zer suposatzen du proiektuen bidez lan egiteak? Bueno, pues lanek, egiten eguneroko lanek, sede bat izatea, helburu bat zertarako egiten dugu lan, prozesua aktibo izatea, ikasleek eta irakasleok gu gara egileak, eta interakzioa bultzatzen, proiektuek interakzioa bultzatzen dute. Eta guretzat hau azken honek pues super garrantzitsua da. Zergatik gure geletan elkarrizketak denbora osoan hitz egiten ari gara edo bikotearekin edo talde handian zerbait aurrera eramateko akordioak beharrezkoak dira eta ja hemen hasten da hizkuntzen trataera, ezta? Azalpen argiak eman beharko ditugu, ideiak aurkezteko, argudioak defenditzeko. Eta entzumena ere aktiboa izan behar da, argudioak ulertzeko eta gero ezetz edo baietz esateko. Orduan, proiektuek interakzioa bultzatzen dute, interakzio hauek hizkuntza bultzatzen dute, eta ez bakarrik hizkuntza, gure, joan zait. Ahora, gure arteko harremanak ere sendotzen dituzte. Gure arteko ezagutza izugarria da, hainbeste hitz egiten, hainbeste interakzioa egiten, gure arteko ezagutza oso sakona da. Proiektuen hautaketari buruz hitz egiterakoan, pues nik hasiera batean esango dizuet irakasleok aukeratzen ditugu proiektuak kurrikuluman oinarrituta. Eta orduan badaude, hizkuntza arloetatik hartzen baditugu, orduan proiektu literarioak ditugu, eta besteak, normalean inguru gaietatik hartuta, pues, beste proiektu motak dira. Baina, nik komentatu nahi dizuet, badaudela kurrikulum barruan dauden gauza batzuk, eta edo ez aizkigu bururatzen zein nolako proiektua egin, baina guk badakigu eman beharrekoak direla. Orduan solte ematen ditugu, lasai, ematen dugu solte, pos hor tokatzen zaigu hau eta kitxo. Bien, eta ja turismo proiektuan zentratzen bagara, nik azalduko dizuen nola lantzen ari garen turismo, oza, proiektu hau kurtsoan zehar. Baina, honekin hasi baino lehen komentatu nahi dizuet,
turismo proiektua lan egiten hasi ginenean eta hasi ginen irailean ikasleekin egon ginen komentatu genien nola proiektua egingo genuke kurtsoan zehar eta orduan elkarrizketa honetan berehala sortu zen turistek zer beharko duten turismoa egiteko eta claro da gida turistiko bat eta honetan oinarrituta daukagu gure proiektua eta ekarri genituen gida turistiko batzuk eta denetarik zegoen eta azkenean erabaki genuen gure proiektuan lau atal hauek agertuko zirela. Leku baten aurkezpena, leku honetan egon ahalko diren bizitak edo bizita gomendagarriak, leku honetako historia edo sukaldaritza. Esan behar dizuet, ez dugu aukeratu leku bat eta honi buruz dana egin dugun. Atal bakoitzeko modu ezberdinak egin ditugu, orain azalduko dizuet. Eta orain ikusiko duzue nola antolatu dugu proiektu hau kurtsoan zehar. Teknologia laguntzen badigu. Betaurrekoak. Vamos a ver. Vale. Orduan, lehen esan dizuedan bezala, proiektua irailan hasi ginen. Eta motorrak berotzeko ikasle bakoitzak egin zuen oporretako lekuen deskribapena. Oso deskribapen txikia izan zen eta gero Google Mapsen sortu genuen. Jaurrian, leku baten aurkezpena egin genuen eta bikoteka egin genuen. Euskeraz saioetan egiten genuen hau. Beranduago bizita gomendagarriak etorri ziren, eta orduan Euskeraz Parke Naturalak landu genituen, eta gaztelaniaz Erdiaroko monumentoak. Bigarren urtarriletik martxora arte, leku baten historia. Ikasle bakoitzak leku bat aukeratu zuen, eta honi buruzko lantxo bat egin zuen. Eta orain, momentu honetan, sukaldaritza talean gaude, eta bi gauza egiten ari gara, alde batetik, matematikarekin zer ikusirik duen lantxo bat, sarma duen ostatu bat diseinatzen ari dira, irukoteka, gero maketa bat egiteko, eta aldi berean, hau kontuan hartuz, ikaslek badakite, maketa hau eramango dutela haiek nahi duten tokira, eta honi buruzko testu informatibo bat idatzi behar dute turistek erakartzeko sukaldaritza ona dagoelako ostatuenetan, eta horretan gaude. Bien, eta hau da turismo proiektua, baina hau ez dugu bakarrik lan egiten kurtsoan zehar, honekin batera beste gauza batzuk eskutartean ditugu. Eta horietariko beste proiektu bat dira solasaldi literarioak. Proiektu hau pasaden kurtsoan martxan jarri genuen, eta aurten beste ikuspuntu bat eman diogu, eta horregatik bi hilabete erabili genituen martxan gogoratzeko eta gauza berriak ezagutzeko. Proiektu honek ikasle bakoitzak liburu bat irakurri behar du, hilabete batean erderaz eta beste hilabete batean euskeraz eta gero honetaz egiten dugu lantxo bat eta azkenean amaitzen da ahozko aurkezpen bat egiten besteen aurrean eta horregatik deitzen diogu solasaldi literarioak. Orduan, aldi berean, turismo proiektuarekin batera solasaldi literarioak ere eskutartean dauzkagu. Bien, honekin ez da maitzen, zergatik, lehenengo hilabetean edo lehenengo ebaluazioan hobetu esan da, leku baten aurkezpena egiten zuten bitartean eta paraje naturalak eta alakoak inguru arloan guk geografia blokea lantzen genuen. Horrela, laguntza izaten genuen bi aldetatik. Bigarren ebaluazioan, historia esan genuen eskutartean, eta orain, hirugarren ebaluazioan amaitzear gaude giza gorputza. Eta sukaldaritzarekin, eta hemen gaude kainamaten elikadura osasuntsua eta lakoak.
Eta, bueno, matematikako hainbat gauzak beharrezkoak dira, eman beharrekoak, baina batzutan ez dugu topatu orain arte, sukaldaritza tala, heldu arte ez dugu topatu modu bat pues, lantzeko. Eta orduan, izan ditugu gure matematikako saioak, eta bueno, hor daukagu. Eta esan behar dizuet amaitzeko, bueno, eskolan egiten dugula liburu astea, eta ordun, ordutik literatura, beste literatura proiektu bat daukagu eskutartean, eta erlazionatuta daukagu olerkigintzarekin, euskeraz bertsolaritza saio bat astero daukagu, eta gaztelaniaz poesia lantzen ari gara. Eta purtsu bat, nola daukagu turismo proiektuan kurtsoan. Bien, jarraitzen dugu. Lehen esan dizuet, ba, gu irakasleok aukeratzen ditugula proiektuak. Eta bueno, bai, aukeratzen dugu, baina ikasleek erabakitzen dute, gauza asko erabakitzen dute, adibidez, leku baten aurkezpena egin behar zutenean, guk ez genien esaten, bozuek bikote hau egin behar du, ez dakit nongoko aurkezpena ez. Haiek ados jartzen dira, eta orduan erabakitzen dute zein izango den hiria, adibidez, pues, hemen bikote batek Praga erabaki zuen. Edo historia landu genuenean, pues, gauza bera, historia tala landuko dugu, baina bakoitzak aukeratu zuen bere lekua. Eta orduan, pues, neska batek aukeratu zuen Kordobako historia. Eta beste batek, pues, ez da, Toledokoa, eta izen Espainiakoak. Bien, eta hemen non dago hizkuntza, nola lantzen dugu hizkuntza? Bueno, pues proiektu honen bidez, turismo proiektuaren bidez, bai ulermenak, bai adierazpenak landu ditugu, eta bietan ahozkoak zein idatzizkoak. Baina beti izan dugu buruan galdera hau, zer jakin behar du turista batek? Beti izan da, gure berdin da historia edo leku baten aurkezpena edo sukaldaritza, beti turistei begira. Eta orduan, pues, nondik hartzen dugu materiala? Materiala sarean aurkitzen dugu edo gelan bertan sortutakoa. Daukagu beste urteetan ikasleek ekoiztutako lanak eta oso baliogarriak dira urrengo kurtsoetan erabiltzeko. Batzutan moldaketak egiten ditugu eta horrela aurrera goaz. Nola egiten dugu lan? Pues, taldeka, bikoteka eta bakarka, baina nik esan behar dizuet hasiera batean, bosgarren mailan, bikoteko lana presentzia handia izan zuela, orain ere bai, baina gutxiago seigarren mailaren amaieran gaudenez, pues, bakarkako lana egiten ari gara askotan, pues claro, ebaluazioak hemen daudelako, ez da, orduan, pues, izateko. Baina bikoteko lana oso importantea da guretzat. Ikasleentzat izugarrizko ziurtasuna ematen diote. Bien. Ahozko ulermenak. Nola lantzen dugu ahozko ulermenak? Bueno, bideo bat edo audio bat entzuten dute eta ideiak hartzen dituzte. Ideia horiek izan daitezke galderen bidez, betiko galderen bidez, edo hitz klaben bidez, baina guk pentsatzen dugu ulermenak amaitzen direla ideia horiek antolatzen dakitenean. Eta orduan guretzat ja, baiestatuta daukagu benetan testua ulertu dutela. Eta hemen adibide bat ekarri dizuet. A ber. Bueno, hemen da, hau da bideo bat, landu genuen bideo bat lekeitio hori buruz, eta hau ja sakonagoa den lan bat, edo bueno, adibideekin ekarri dizuet. Ba, osabez. Baina funtzionatzen den. Ez nahi. Bai, bien. Landu genuen El Castillo de la Mota, gaztelania zen. Eta orduan, bi bideo ikusi genituen, lehenengoz bideo bat
honi buruzko informazioa zegoena, baina bideoa ikusi bezain laster, pues, konturatu ginen, ba zeudela hitz asko gazteluko parti buruz, eta ordunez genekien zer zen barbakana, la torre del homenaje eta lakoak, ezta? Ordun topatu genuen, sarean topatu genuen, beste bideo bat, dan azaltzen zuena, primeran. Eta ordun, biak ikusi ondoren, pues lan hau egin genuen. Galdera batzuk, lehenengoz galdera batzuk, pues betikoak, honi buruz, baina hemen ezen amaitu lana, lana jarraitu zen. Gero, esan genuen, bueno, zenolako ideiak daude bideo honetan, El Castillo de la Mota, ezta? Eta, bueno, ikusi genituen ideia nagusiak, Pues la ubicación del castillo, las características del castillo, la importancia histórica. Honi buruz hitz egiten zen bideoan. Baina gauza gehiago genekien, eta orduan, azken pausua izan zen, azpi ideiak izatea eta ordenatzea. Eta horrela, lortu genuen, pues gure ustez benetako ulermena. Hau ahozko ulermenari buruz, ba noa gauzak izten, ze bestela. Idatzizko ulermenak. Idatzizko ulermenak lantzeko guk hiru pausu hauek ematen ditugu. Lehenengoz, irakurgai bat eskutartean izaten dugunean, lau bider irakurri beharko dute, gero azalduko dugu. Gero sortutako arazoak komunean jartzen ditugu argitzeko, eta gero azken pausua lehen bezala. Ideiak antolatu beharko ditugu, ea benetan ulertu dugu. Eta hemen berriro adibideak ekarri dizkizuet. Sukaldaritzari buruz, oraintxe bertan eskutartean daukagun irakurgaia. Bien. Lehenengo irakurketan, bakarrik esaten dugu, lehenengo irakurketa da kontaktua izateko, irakurgaiarekin kontaktua izateko, bakarrik irakurtzen dugu, eta naiz eta gauza asko, ez ulertu, ez da inporta, amaitu irakurtzen. Bigarren irakurketan, ulertzen ez diren hitzak azpimarratzen dituzte, hirugarrenean ja alboan hiztegia daukagu edo ordenagailua, ja gaur egun ordenagailua daukagu, eta ordun daukagu ordenagailua eta irakurgaia. Eta ordun bagoaz zerbait ulertzen ez badugu, kontestuagatik ateratzen dugu hiztegitik zein den komeni zaigun esanaia eta zerrendatzen dugu. Eta gero ja azken irakurketa izango da, ea benetan irakurketa hau, oza, hor dagoena ulertzen dugun, bai ez tatzeko. Baina, lehen esan dizudan bezala, gero jarraitzen da lana. Zeintzuk dira ideia nagusiak, paragrafo bakoitzeko ideia nagusia, eta hor dun, egiten ditugu ideia nagusiak, eta gero zer falta zaigu? Azpi ideiak, eta hor dun bagoaz gidoia sortzen. Eta hemen ekarri dizuet ikasle batek historia landu genuenean ikasle batek egindako lana antzekoa, baina beste modu batean. Vamos a ver, uste dut hau dela. Ahora. Neska horrek testu hau zuen, azpimarratu zituen ezagutzen ez zituen hitzak, eta gero ideia nagusiak edo gertaera historikoak ateratzeko, pues, kortxeteatzen hasi zen, hemen daukagu bere hiztegi lana, eta hemen daukagu egindako lehenengo borradorea, esan genien gertaera historikoen zerrenda egiteko,
eta ordun hemen daukagu, eh? Eta aldi berean erakusten dizuet, pues hau izan zen lehenengo borradorea. Eta ordun alboan dauka nire hobetzeko proposamen batzuk. Dauzka. Bigarren gidoia eta hirugarrena ja ondo egin zuen. Saia dana gertaera historikoak zituen zerrenda horretan. Eta honekin zer egin zuen? Gero azpideiak etorri ziren, eh? Eta hau izan zen berak amaieran prestatutako lana, ze hau ordenagailuz egin zuten, eh? Eta ordun gertaera historiko horretatik azpideiak ateratzen hasi zen, eh? Guztiekin. Eta hau izan zen historiari kuellarri buruzko historia. Eta honetan utzi genuen, eh? Hau izan zen turismo proiektuaren atala, historia atala. Hau kentzen dut eta jarraitzen dugu. Zelan goaz, denbora aldetik. Bien, adierazpenak. Ahozko zein idatzizko adierazpenak antzeko modu berdin lantzen dugu, baina gero ekoizpenak edo ahoz edo idatziz egiten dugu, baina prozedura antzekoa da. Guk ereduak erabiltzen ditugu, sarean edo liburuetan edo gelan sortutako ereduak, eredu hauek ulertzen ditugu, lernmen lan egiten dugu, audio, bideo edo testua berdin da, eta gero, zer egiten dugu? Eredu horrek ematen dituen baliabideak aztertzen ditugu, analisiak egiten ditugu, eta orduan ezagutzen ditugu testu honek dituen testu markatzaileak, edo hiztegi berezia, edo egiturak, eta orduan nola baite hemen gramatika atala lantzen ari gara. Eta honekin txuleteroak sortzen ditugu. Hau, Isabel eta biok asmatu dugu izena, baina azke txuletak dira, azken finean, orain ikusiko dituzue. Orduan, vamos a ver. Hasiko garametik, testu antolatzailea, hau pasaden kurtsoan hasi ginen osatzen, landutako testuekin, eta orduan, testuak, ereduak, eskutartean izan ahala, zerrenda hau lusatzen goaz. Eta hau orain, ekainean, hau da, daukagun txuleteroa testu markatzaile begira. Eta orduan haiek hemen tresnak dituzten erabiltzeko, hau azalpen bat egiteko momentuan. Bien, beste txuletero bat. Hiztegia. Eredua aztertu dugunean, pues hitz berriak sortzen dira eta ordun hitz hoiek normalean erabiltzen ez ditugun hitzak zerrendatzen ditugu, baina aprobetxatzen dugu eta ja sailkapen bat egiten dugu, eh? Eta ordun ja pues gramatika berriro hemen morfologia lantzen dugu. Eta beste txuletero mota hau kostatzen gehiago kostatzen zaita saltzea, ea kapasa naizen. Egituren txuleteroa da, hau da, izan genuen testua, eredua, eta orduan hartzen dugu esaldiz esaldi, eta pentsatzen dugu, bueno, esaldi honetatik zer erabil dezaken nik? El Perelló herrian zen nire sukaldaritza tala, el Perelloko sukaldaritza ez bada, ezin izango dut El Perelló erabili, ezta? Erabili beharko dut Bilbo, baina herria ez da hiria, orduan Bilbo hirian, ezta? Altxatzen den, bai esan dezaket, Bilbo hirian altxatzen den, eta orain eguzkiari begira izeneko ostatu, nire ostatu ez da horrela deituko, orduan aldatzen dut. Eta orduan aldatu alditudan gauzak puntuetenak ipintzen ditugu, eta mantendu dezakeguna hor mantentzen dugu. Ez dakita saldu dugu. Hauek ikaslek egiten dute, bikoteka egiten dute. Eta gero normalean
errepikatzen direnez, pues zerrenda batean ipintzen ditugu guztiak eta hau izango da gure txuleteroa. Eta koadernoan itxasten dugu eta idazteko baliabidea da. Nahi duena erabiltzeko. Ez daude derrigortuta. Baina batzuek ez dute behar, ba, oso ondo idazten dutelako, baina traketsak edo kostatzen zaienentzat guretzat izugarrizko laguntza da. Eta orduan, horrela, pues alako txuleteroak ditugu. Ez dakit ikusten, oso gutxi ikusten da, desde luego. Bueno, gero imaginatzen dut hau nahi duena ikus dezakela. Dale. Aldi berean, esaldi motak lantzen ditugu, historia talean landu genuenean, edo ez dakit beste historia tala gaztelaniaz egin genuen, baina badaude testu batzuk oso aproposak direnak kausazko esaldiak erabiltzeko. Pues ordun txuleteroan presentzia handia dute. Beste eredu batzuk pues nor kasua erabiltzeko, ordun segun zer ereduak ematen duen jokua, pues gramatikako atal bat edo beste bat lantzen dugu. Bien, hau izten dut, eta jarraitzen dugu ametik. Txuleteroak izan da, pues ja, bagoaz testuak sortzeko. Baina testuak sortu baino lehen, aurre pausuak egiten ditugu. Lehenengo ideia jasak, aber zer esan nahi dugun, lehenengoz, eta egiten hor zerrenda bat, eta gero honen hauen ideia hauekin gidoi bat sortzen dugu. Eta gidoia izaten dugunean orduan bai, orduan testuak idaztera goaz. Eta beti, lehen bezala, turismo proiektuan gaudenez, ez ahaztu, zer jakin behar duen turista batek. Testuak sortu ondoren, hobetzen ditugu, testuak hobetzen ditugu. Ahozkoak badira, orduan Audacity programa erabiltzen dugu. Haiek badakite maneiatzen eta entrenamenduak egiten dute edo bakarka edo bikoteka. Eta idatzizkoak badira, pues orduan edo lankide batek edo guztion artean, baina gehienetan esan behar dizuen nik hobetzeko proposamenak ematen dizkiedala. Eta hemen daukat adibide bat. Berrean nahi duen. Ezke luzea da uste dut. Bien. Bueno, hemen ideia jasak falta dira koadernoan zituelako. Hau da testu informatiboa sukaldaritzari buruz. Azkena, hau asteburu honetan egon naiz hobekuntzak egiten. Eta orduan, ideia jasak koadernoan zituen eta horregatik ez nuen, bai, hau handitu alko dut. A ber. Baina, bai. Epa, horrela. Orduan, Japoniako sukaldaritzari buruz hitz egingo du honek, eta orduan, hemen ditu platerak, eta hauek dira nire hobetzeko proposamenak gidoian. Gero hauek dira, bigarren gidoia egin zuen, orduan, berriro badauka hobetzeko zehozer, eta ja, gidoia ondo izaten dutenean, idazten hasten dira. Eta hemen daukagu idazten. Eta ziur aski, begira nola hasten da. Tokio hirian altxatzen den Tartanga izeneko ostatu ahaztezin, hau paradisua da maionean gozatzen duten entzat. Ba, ez da? Bien, bueno. Batzuek agian esango edo pentsatuko duzu, jo, pues berdin egingo dute guztiek. Pues agian bai. Baina agian ez. Agian badago aukera, nahi duena, bere moduan egiteko, baina nola bait, pentsatzen dugu, lehen esan dudana, kostatzen zaien entzat, laguntzan dira da, eta kapasak dira, testu maju bat idazteko.
eta horrek animo handia ematen die. Bien, hobekuntzak ikusten dituzue bezala, nik hemen, hobekuntzak ipiniko dizkiotoni, hemen dago hobekuntzak egiteko, eta ja honekin, berak, ja ez du gehiago egin, ze hau astelenean bertan egin zuen berak, bihar, hobetuko du honi jarraituz, hobekuntza honekin. Eta egingo ditugu, hobekuntzak egingo ditugu, behar beste, helburuaren arabera, ze hor eskegi nahi baldin badugu, pues, testua eskegi nahi baldin badugu, testua ondo egon behar da. Eta ordun, pues, helburuen arabera, pues, hobekuntza bat, bi, hiru, edo behar beste, esan dudana. Bien. Ja testuak idatzi ditugu eta baloratzeko, lanen baloratzeko momentua heldu da. Orduan, lana baloratzeko txantilloi bat prestatzen dugu, ebaluatzeko irizpideak adierazten duena. Gero, txantilloi hau ikaslei erakusten diegu lana egin baino lehen, eta betetzen dugu, txantilloia betetzen dugu amaieran. Batxutan ikasleek, eta gehienetan ikasleak edo biok, baina betinik, hori argi dago, eta ikasleek denboraren arabera. Edo agian baloratzen dugu testu bat, ze batxutan astunegi da, dana baloratzea. Orduan, adibideak prestatu dizkizuet, balorazioak egiteko. Orduan, hemen daukagu galdetegi bat, a ber, eta ordenagailutik bertatik egin zuten, paraje naturalak hausko lana egin zutenean, pues, galdetegia osatu genuen, eta gero haiek entzun zuten, besteen lana entzun zuten, eta entzuna hala joan ziren betetzen. Ezta? Aukeratzen zuten, eta betetzen zuen. Eta nik gero gauza bera egiten nuen bakoitzarekin. Eta gero emaitzak, balorazioen emaitzak ikasleek dakizkite. Orduan, bai nire balorazioak, bai besteek egin dituztenak. Hau da, baloratzeko modu bat, eta hau da, berritzegunetik jaso genuen modu lagungarri bat eta erabiltzen dugu. Hemen dauzkagu irizpideak, ebaluatzeko irizpideak, eta hemen sekuentziatuta daukagu. Eta orduan, segun, nola ikusten dugun testua, nola ikusten dugun, pues, puntuazio bat edo beste bat ematen diogu. Eta azkenik, zer egiten dugu? Batuketa bat eta daukagu balorazio bat. Nik hau erabiltzen dudanetik gutxienez lasaiago nago, ze bestela beti ondo objetiboki baloratzen ari naiz, beti galdera honekoan buruan. Hau nolabait subjetibitatea ere badago, baina nik lasaiago nago hau erabiliz, desde luego. Vale. Eta ja, pues, bakarri faltatzen zait zuekin konpartitzea zer lortu dudan, edo zer lortu dugun turismo proiektuarekin, ezta? Edo ja, oraindik ez dugu amaitu, baina ja lorpenak ikusten ditugu. Eta, bueno, lehenengoa, pues, lehen esan duguna, bai ikasleak, bai guk irakasleok ikasketa prozesuan egileak izaten gara, guk erabakitzen dugu dana. Eta guretzat hori importantea da. Beste lorpen bat da, hirugarren zikloko kurrikulumaren atal handi bat bete dugula proiektu honi esker. Eta
azkenik, ikasitakoa esanguratsua izan da eta irankorra. Urrian eman genuen zera gauza bat, oraindik esaten didate, bai Elizabeth, hau egin paraje naturalean egin genuenean, paraje naturaleko lan egin genuenean egin genuen erabil dezaket orain. Osea, que hemen ikusten dut ez dela izan azterketa baterako bakarrik, irauten duela. Eta horrek hori nik uste dut dela lana arrazoia duelako, egiten dugu gauza bat, zerbait egin nahi dugulako berarekin, nonbait argitaratuko dugulako, edo eta gainera eta importantea, nik egin dut Cuéllarreko historia, baina ez da geratu nire karpetan sartuta, zuekin edo nahi duenarekin partekatu ahalko dut. Eta horregatik, pues Isabel eta biok pentsatzen dugu, lana proiektuek ikasketaren prozesuari indarra eta ilusioa ematen dizkiote. Hori da. Dana izten dut, ezta?